Yo creo que a lo largo de la vida, pues probablemente muchas personas, pero desde luego destacaría a mi familia, a mis padres. Creo que ellos nos educaron un poco en la cultura del esfuerzo, en la curiosidad de saber por qué funcionan las cosas. Y bueno, especialmente mi padre, ¿no? Que era ingeniero, yo creo que un gran científico. Egia da gurasoek txikitatik bainira aizpari zein niri lagundu gaituztela gustoko genituen gauza horietan sakontzen eta informazio gehiago emoten, eta adibidez nik txikitatik kuriositate handia eduki dut. Si a esta pregunta me la haces hace 10 años, a lo mejor te digo, no, obstáculos no ha habido. Ahora te digo que sí, pero que no los tenía identificados. Ez nuke esango sentitzen dutenik gaitasun gutxiago daukatenik, baina egia da ikusten ari garela neskek gehiago exijitzen diotela haien buruari. Eta orduan adibidez emaitzen aurrean eta jokaera ezberdinak dira. Presioa, gehiago eskatzen diote haien buruari edo gehiago demostratu beharra dutelakoan edo. Y es un trabajo de fondo. A pesar del tiempo pasado, yo creo que todavía hay mucho trabajo por hacer, ¿no? Todavía el porcentaje de alumnado femenino en universidades y centros de formación profesional en este tipo de estudios sigue siendo inferior al de los chicos. Eta horretan iruditzen zaigu lankidetza importantea dela, subilanak eraikitzea erakundeek eta baita ere zientzia eta teknologian diharduten eragileekin. Hala nola, unibertsitatea, ikerketa zientifiko zentroekin eta baita ere enpresa teknologikoekin. Guk lantzen ditugun zientzia divulgazioko edo komunikazioko ekintza guztietan berdintasuna txertatuta daukagu. Berdin, hizkuntza kalitateko lanketak egiten direnean. Gauza bera adimen artifizialerako tresna garatzen ditugunean. Zientzia hezkuntzan gabiltzanean. Proiektu guzti horien muinean edo oinarrian zeharkakotasunez lantzen dugu berdintasuna. Baina asko lagunduko luke ere bai estereotipoak apurtzea. Faltan botatzen dugu eta guk ikastetxean hori azpimarratzen dugu, emakume zientzialariak aldirela edo ereduak aldirela eskaini ikasleei, baina eguneroko bizitzan zientzia egiten duten emakumeenak. Eta bai uste dudala oraindik Martak aipatutako kristalesko sabaia nahiko presente dagoela eta olako lanpostuetan ikuste ohikoena izango dela gizon bat topatzea nire gainetik eta gizon horiek aurreratzea nahiko zaila izango dela. Eske askotan pentsatu izan dut, eta nik uste egingo neukena izango litzatekeela ahalik eta hoberen saiatzea egiten nire lana, eta exigentzia edo emakumeok dekogun exigentzia horretara bueltatuz, demostratzen saiatzea bera baino hobeto edo berak egiten dauen bezala egin dezakedala lanpostu hori eroateko dinamika edo. Jugar la curiosidad y todo eso, y que no te maten la curiosidad, creo que es lo que más inspira.